violentzia eta erasoek ez dute lortu gure etximena eta inmobilismoa. Are gehiago, indartsuago egin gaitu. Indar bat garagu eta erasoen aurrean izango gaituzte. Izango gaituzu. Borrokan jarraitzeko indarrak batu ditugu, eta askoz gehiago gara orain. Gure herri eta auzoetan libre eta beldurrik gabe bizitzeko aukera dugu, eta horren alde borrokatuko dugu etenik gabe. Ez dugu biluzten gaituzten begiradarik onartuko, zipristintzen gaituen zirririk aguantatuko. Argi eta garbi esaten dugu. Arrotzapean ez dugu eraso matxistarik onartuko. Emakumeok espazio guztia gure egingo ditugu. Egunez eta gauez. Bakarrik eta taldean. Nahi dugunarekin eta nahi dugun moduan. Violentzia matxistari gabeko espazio libreak sortu arte. Gora erasori gabeko jai feministak! Gora borroka feminista! Gora arrotzapea feminista! Jai zoriontsua! Eta eskerrik asko etortzeagatik!
difícil, estoy orgulloso de ser algo ya. Hay un insenpat, una dona femenina, hay una agresiva, s'automòbil soterrat. Hay un havia història, un centre comercial, que no estic orgulloso de ser algo ya está.